Kaixo, aier bide naiz. Gaur hemen gaude, Herrimako Oinetan dantza ikuskizuna aurkeztera. Bideo batez, ahatik dantza konpainiaren ere aurkezpena izango duen emanaldi honekin. Bertsoa eta dantza uztartzea. Bertsoa eta dantza uztartzea, edo dantza bertsoaren ikuspegitik egitea izango da pixkat emanaldi honen helburu. Bertsoaren estetikatik, formatotik, soiltasunetik, gauza simple batetik, formato txiki batetik, ideia asko zabaldu, gaur egungo gizartearen situazioa kritikatzeko, par egiteko, txunartzeko, eta gauza guztietaz jorratzeko aukera ematen digun emanaldia sortu dugu. Aurre-estrenaldia egin dugu jada, datorren larunbatean dugu estrenaldia, eta gogo handiarekin, sentsazio oso honekin, izan dugun emaitza, eta emanaldi hau esan duen bezalaren, errepikatzea kosta egingo da. Horrelako sorkuntza bat berriro ikustea kosta egingo da, guztiz ezberdina bai da, dantza aldetik, eta iruditzen zait gizartearentzat kulturalki aportazio handi bat izango dela.